AEK, euskara praktikoa. Zer dela eta hasi zinen euskara ikasten eta nun? Bueno, esatea hori, bere garaian, 20 urte edo, hasi nintzela ezer jakin gabe Iturrama auzoan zegoen gau eskolan, AEKko gau eskolan. Euskal zaletasun handia zegoelako, bizitzen duen hori egunero, eta nahia justo AEKko ikaslea zen, lehenbusua AEKko irakaslea, eta beraz euskal kulturak harrapatuta nengoen, garai hortan. Euskal musika, bizitzen zen kalean, nahi nuen, euskara ikasteko grina nuen. Euskara ikasi baino, euskara bizi ahal izateko, bizi, hitz egin eta jende berria ezagutzeko. Eman izena. AEK, garena ikasteko.